Alderdi euskaldun demokratiko, parte hartzaile, plural eta konfesional bezala defendatzen dugu gure burua. EAJ-PNVek bizitzaren ikuspegi humanista batetik zuzentzen du bere misio politikoa. Gizaki guztiak, aske eta duintasunean berdinak jaiotzen direla ulertzen dugu. Eta horregatik guztiek dute eskubidea beraien sexu orientazioa edo genero identitatea aitor diezaieten. Jakin behar dugu, zor historiko bat dagoela LGTBIQ+ personekin. Eta gainerako, sexu eta genero gutxiengoetako personekin ere. LGTBIQ+ pertsonen eta gainerako sexu eta genero gutxiengoetako pertsonen aurkako indarkeria ikusezin bihurtu da urteetan zehar. Aurrera pausoak eman dira, baina bide luzea dago egiteko. Ez dezagun ahaztu, EAJ aintzindari izan zela estatuan. Batasun zibilen borondatezko erregistro baten sorrera bultzatzen. Ezkontzaren erakundea arautzen zuen kode zibila aldatzearen alde bozkatzen. Eta Eusko Legebiltzarrean genero identitateagatik ez baztertzeko eta transexualak aitortzeko legea bultzatzen. Eta ondoren lege hori aldatzea sustatzen. 21. mendeko gizarteak planteatzen dizkigun erronkei erantzun nahi diegu ikuspegi humanista batetik. Pertsona guztiak politikaren erdigunean jarriz. Horregatik, LGTBIQ+ pertsonen giza eskubideak errespetatzen, laguntzen duten barneko eta kanpoko politikak bultzatuko ditugu. Gainera, LGTBIQ+ pertsonen eta gainerako sexu eta genero gutxiengoetako pertsonekiko indarkeriaren aurka egitea helburu duten politika publikoak sustatuko ditugu. Eta trans pertsonen autodeterminazio askea defendatuko dugu.